kepa, kepa. Kaixo, kakalardo! Kakalardo? Zu erotu zara, Matixa. Hau ez da kakalardo, ez da? Kaixo, abelardo! Abelardo? Aizu, Matixa, geografia errepasatu behar duzu, Ha, bai? Esan bazuk ze geltoki den hau? Ba, Bizkaian gaude, Bilbo inguruan, hiri garrantzitsu bateko geltoki ederrean. Pepito, eskakeatzen ari zara. Argi eta garbi esango dizut non gauden. Santurtzin! Portugaleten? Sestaon! Vale. Kaka, Pepito, munduko makinari despistatuena zara. Jo, ba ez baldin bagaude, ez kakalardon, ez abelardon, ez Santurtzin, ez Portugalaten, ez Sestaon, non arraio gaude? Arratsaldeon, Barakaldo! Presta altzaudate, Matixa Pampoesari ongietorri beroa emateko? Ba, hasi txaloka, beldurri gabe, txalo! Bueno, Pepito monumentalak ere ongi etorri bero bat merezi du, Tira, astindu eskuak! Eskerrik asko. Eta hemen dira baita, txirri, mirri, eta... Txiribito! Kaixo! Zer moduz, Barakaldo, ondo? Ha! Aizue, ze polita den atxondo, Zue, ez da atxondo? Amargaio, ze polita den zaratamo! Ariatza! Urduña! Trapagaran! Larrañeta! Mendata! Barrica! Lequecho! Ai! Gaizki hasi gara, Gaizki hasi gara. Eta gaizkia esten garenean, txiribitoni eta bioi, etza egu importan non gauden. Mirri eta txiribiton. Iritsi besterik ez duzu egin, eta ja mundu guztia zutan jarri duzue. Bai, ikusi diate, mundu guztia, Barakaldoko jende guztia, uluka, eta xapisuria eskuan. Barakaldo. Tira. Ba, ez pa sarretu, eta zuek biok ere, atera zapizuria, eta ganorazko kantu bat egin dezakegu. Kantua? Ze kantu? Ze kantu? Jose Mondragon. Ez, motel. Katxurri miliputxi. Ez, mirri. Baratzeko pikuak 3 osto ditu. Ez, motel, ez, zapizuria! Zapizuri honekin jolasten gera, orain alde batera, gero bestera. Zapizuria aurrera, zapizuria atzera, zapizuri honekin jolasten gera.
Bailazo aldre besena, mirrik irtena, barreta isekarako badukemena. Zoro txikita biurri, onelako adamirri, txiribitonekin beti, builanka elkarri. Zapizuri honekin jolasten gera, orain alde batera, gero bestera. Zapizuria aurrera, zapizuria atzera, zapizuri honekin jolasten gera. Zerbait asmatzen bat dugun, berak apurtu, gozo zenan nahi bat dugun, berak okertu. Inongo gerrasirik ez du, guztiak lokartzen ditu. Inork nahi badu aspertu, txirririt deitu. Zapizuri honekin jolasten gera, orain alde batera, gero bestera. Zapizuria aurrera, zapizuria atzera, zapizuri honekin jolasten gera. Eguzkita odeiak daude zeruko, mirrita txiribiton munduko. Hauek ezagutu orduko, lasaitasunari uko. Herri honetako inor, ez aspertuko. Zapizuri honekin jolasten gera, orain alde batera, gero bestera. Zapizuria aurrera, zapizuria atzera, zapizuri honekin jolasten gera. Gozea daukat. Zu oso argala zara. Gozea daukat. Zu oso itxusia zara. Zu oso txikia zara. Txiribiton, nun zaude potolon. Monsieur, egundoko iskanbila montatu duzu. Beraz, isuna jarriko dizut. Isuna? Bai, isuna. Ea. Basakeria publikoa 1000 euro. Hala. Tori. 1000 euro? Bai. Nik ez daukat 1000 euro. Orduan, atxilotu egin beharko zaitut. Atxilotu? Bai.
Bai, kalabozora eramango zaitut, zuzenean eta esklusiban. Tira, ez da horren besterako, Barakaldoko kalabozoa ez da intxarra. Oea dauka, telebista ere bai. Arazo larria daukat, larria. Zaude lasai, txirri udaltzain, herriari laguntzeko beti zain. Zein da zure arazoa? Ai, nik gozea daukat. Eta telebistak ezin dira jan. Gozea! Ratatatata! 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 Kapitaina! Ze berri esango dizuet ba. 8 gizajo hau matxinatu egin zait. Eta gozeak amorratzen dago. Beraz, ekartzazue zerbait jateko. Bai, zerbait, ona, oso ona. Eta zerbait, handia, oso handia. Bai. Zerbait ona. Lasai. Ekarriko dizute zerbait. Gozea daukat. Jateko, handia. Ederki. Sagar ederrak, sagar borobilak. Sagar erraldoiak, sagar primorosoak. Txerri, sagar horiek oso txikiak dira. Eta kutreak, oso kilurriak. Egi esan nahiko tristeak dira, bai. Eta kaskarrak. Sagar arruntak. Bai. Arruntak. Pepillo, entzun alduzu. Txikiak, kutreak, kirruliak. Bai. Tristeak, kaskarrak, Bai. arruntak. Bai. Nik gozatuta jarraitzen dut. Momentu batetik bestera, txorakeriaren bat egingo dut! Ratatatata! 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 Birri! Koncho, birri! Ai! Birri! Birri! Hago geldi! Birri! Hago! Geldi! Aixue, horrela ikusi dut eta aukera hau probestu behar nuen, Akeltokia hankatzkora jartzeko. Txirri, sargento txuskerua, zeberri. Bara, hortzo arraio hau goze zamorratzen ari dela, eta ik dozenaka tomate zapuztu egin dituk, hori da. Bai, ekarri zerbait, handia, oso handia, zerbait, potoloa, bai. Eixo, baina, ze uste dute hauek, mirri kamareroa dela? Supermirri pintxe kozina? Ni pentsar! Gozea daukat. Ez kezkatak izan. Purrusta atxoak egitea atxegin zaio, baina bihotzona dut, mirrik. Zerbait ekarriko dizu. Bihotzona, bai, baina janaria baldaka. Bai, baina beti azkenean gauzak ondo egiten ditu.
Daudela. Ondo da, janaria ekarriko du, handia, niretzat, handia. Mr. Wolf, tontorron, gozea baduzu, hor konpon, to, kaskamelon. Pase. Bai, txiribitun da, bai. Hori txiribiton zen, ez da? Bai, hori txiribito da. Zuzenean eta esklusiban. Bai, zure basapiztia ezagutu nahiko nuke. Ez da harritzekoa, biak ere tankerakoak zerate, biok tripontzi hutsak. Tira! Txiribiton, elementu hau ire tankerakoa dela. Tripontzia beti jaten pentsatzen ari dena, tira, ire despentsatik ekarriok zehoze jateko. Bai. Hau xoloma parea. Hazen parea. Hazen orako ipurdia. Badakik txirri? Zer? Asko gustatzen zait zure laguna. Ez da harritzekoa, esan dizut. Tankerakoak zerate biok, tripontzi hutsak, bestetan ez duzu pentsatzen. Jan. Eta orain etorriko da. Bai. Bai, orain etorriko da. Hori detailea. Ze detailea, txiribiton. Lehen da bizi, zu jango zaitut. Eta gero postrerako, tarta ederra. Orain gonetan, txiribiton, gure lagun hau, erabat azetu da, erabat! Zorionak, txiribiton! Oso hori jarraitzen duk, Ipurdi, potolo, solomo eta guztiz. Horixe, exactamente. Ta pipergorria ere, bere lekuan zagoke, omenaldia ingo jo, kantatxoa. Sudur, gorria! Eta, orain, denok, askar, jantzi sudur gorri boron bilan bera, baita, denon, zako, askatasun maratila. Eta, orain, denok, azkar,
jantzi sudur gorri boro bila bera, baita denon zako askatasun maratila. Sudur gorri boro bila, posaritzako maratila. Sudur gorri boro bila, posaritzako maratila. Eta orain denok askar jantzi sudur gorri boro bilan bera, baita denon zako askatasun maratila. Eta orain denok azkar jantzi sudur gorri boro bila bera, baita denon zako askatasun maratila. Sudur gorri boro bila, posarentzako maratila. Sudur gorri boro bila, posarentzako maratila. Pra, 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 pixka bat ere ez? Baina ni oso jatorra naiz. Eta batez ere, oso polita! Bai! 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 Baietz! Baietz! Entzun! Gaurkoan ez dut gaiztakeriarik egingo. Gaurkoan formala eta eskuzabala izango naiz. Zerbait graziosoa ikusi duzu? Bai, señora. Zu, Graziosa eta preziosa? ni pensar. Graciosa eta zikiñosa. Bazu zapaburu txiki eta itxusi bazara. Baina gaurkoan, jatorra eta eskuzabala izango naiz. Eta ondo portatzen bazara, zure desioak errealitate bihurtuko ditut. Estupendamente. Aberatza izan nahi dut. Oso aberatza. Oso aberatza. Pozero txintxoa. Oso aberatza. Kaikua! Arteari buruzari naiz. Artea? Artea?
Aizu, Mariana edo Marxiana edo... Ea, lehendik ere, Mirri artista galanta da. Esaldegia? Hau? Eta ospetsua, ez da? Bai, askago? Beraz, beste tontolapikoren bat bilatu beharko duzu, zure magia potajea egiteko. Beno ba, tontolapiko! Xori errezinula, udan da kantari, zeren oituan beitu, kanpuan janari, neguan ez da geri, baldin ba ez da eri. Idan jinbaledi, kontsola naiteni. Ene! Txirri. Zer? Opera kantari ospetsua izan nahi duzu? Ez, Ara? eskultorea. Beno, basegi atzeko tailerrera. Ote izabaino eskultore famatuagoa izango zara. Aizu, nik harriekin artelana ondo egiten duen artista bakarra ezagutzen dut, eh? Bai? Iñaki Perurena! Ala, ixo. Xangilixo! Ekin lanari eta ixo! Listo! Egundoko eskultura egin dut! Beno, bakarri ona eta erakutsi jendeari. La, aize gauza bikaia egin dudan. Aha! Begira! Alejo! Bikaina. Zoragarria, ez da? Ui! Nahi gabe izan nahi, nahi gabe. Zure habilidadeari esker taka egin dugu. Orain beste txotxolo bat beharko dut, artista famatu bihurtzeko. Txotxolo! Neskotarra joazten dira, tren betokira. Pepi jokine biteko jera da bera. Kontxo, Pepito, bateria jole izan nahi duzu? Bai, bateri jole punkia. Ba ez, olerkaria izango zara. Lanera! Olerkaria. Bueno. Aizu, Pepito olerkaria bada? Ni Miss Universo. Ixo. Xangilixe. Gora, Pepito, olerkarixe! Bazen behin geltokiko sorgina. Neska gazte, jator eta fina. Grasianak, marxianak edango du txirrikola, eta ondorengo korroskadak bostaxola. Bikaina, Pepito, borobila.
tragedia. Hau da komedia. Segi ondartzena eta erakutsi ipurdia. Baina, kakanarrua bai. Ia noiz agertzen den artista bihotzonekoa, inteligentea, prestua eta jakintxua. Txiribiton! You ain't nothing but a hound dog, girl. You're crying all the time. You ain't nothing but a hound dog, girl. Crying all the time. Well, you ain't never caught a rabbit and you ain't no friend of mine. Ale, kokolon, pintore ederra izango da Txiribiton. Alabim, bomban, txiribi, lanean. Aiene. Txiribiton, dida pintatu duzu koadroa. Zer da, Barakaldoko paisaiagian? Erretratua. Nirea akaso? Baina, Txiribiton, nik ez dut inoren erretraturik ikusten hemen. Erretratori margotu ez paisairik ez errez. Alterra. Txiribiton, alperrik ari zara, ospa! You ain't nothing but a hound dog, girl. You're crying all the time. You ain't nothing but a hound dog, girl. Crying all the time. Well, you ain't never caught a rabbit and you ain't no friend of mine. Ale, txikito. Kaixo, zu martxiana zara, ez da? Marxiana bai. Marxiana. Eta Txiribiton ezagutzen duzu? Bai, ezagutuko zut ba. Bai, eta gaur etorriko da? Ba, ez dakiz esan. Oi, gozea daukat. Honegin, txilindrin! Txintxoa izan da zuekin ez du karrerarik egingo. Dimititu egiten dut. Ez naiz inoiz gehiago txintxoa izango, Hemendik aurrera berriz ere gaizto izango da, Gaizto, bai. Gaizto. Ai, azkenean geratu gara bakarrik, Zuek hor eta ni hemen. Baina, lasai, sorionekoak zuek.
mirri artista xoragarriak, zuentzat espreski, bereziki, bote prontoan, ikuskizun xoragarria asmatuko duelako, improvisatu da. Ja, bat, bi, eta... Tira, badakizue, improvisazioaren akatzak dira, baina txatxukeria honen ondoren, orain mirri artistaren eskutik, zuentzat bereziki, ikuskizun, inoiz ikusi gabekoa. Bat, bi, eta... Margarita, señor, mi amor, Margarita Rodríguez Cortés, una chica, del Caribe 183. Margarita el pañuelo sacó, cuando el Federico pinta cantó, y una lágrima rodó por su rostro angelito. No lleves sofoco. Ai, mirri, tira, gaur ere nahiko barrabaskeria egin duk, beraz, ez orain negarrez hasi? Hau, impresio fuertegia da nire bezalako bihotz sentibera batentzat. Zer nahi dukeita ba, aerobika, soka saltoan? Ez, motel, askozaz errezagoa duk, barre egitea. Horixe, egintzak barre. Barre egin! Osasuntxuagoa da, barre egitea. Horixe, mirri, txiribiton, barre egin! Lotxarik ez dugu barre egiteko, hemen humorez beti biltzeko, osasuntxua eta ona delako, alaitasun poza dugu gogoko. Espainiak zabaldu, Azaiak puztu, hortzak erakutsi, arnasa hartu, barreneko poza agertu, algara biziaz denak alaitu. Lotxarik ez dugu barre egiteko, hemen humorez beti biltzeko, osasuntxua eta ona delako, alaitasun poza dugu gogoko. Espainiak zabaldu, Mazaiak puztu, hortzak erakutsi, arnasa hartu, barreneko poza agertu, algara biziaz denak alaitu. Argazkiak! Txirriren argazkiak! Mirriren argazkiak! Nor nahi ditu argazkiak, argazki berriak! Begira ze argazkiak! Mirrirenak, txirrirenak, politenak, zoragarrienak,
politak, argazki berriak, nirrirenak, txirrirenak, eta txiribitorenak, argazki zoragarriak. Ai! Lagunak, argazkilari trebea aparta naizenez, gaur Barabakaldoko espezie autoktonoa ilezkorra bihurtu nahi dut. Beraz, nork nahi du argazki bat atera? Tira, nien naiz zoologikoko animalia, 8, mesedez. Pelas, ieskulpantea, Ikaldetu dut, nork nahi du argazkia atera, bai ala ez? Bai! Baina nahastu egin zarete. Argazkilaria neu naiz. Txirri flash, argazki splash. Txirri, izena jartzen ere, kalamidade utza aiz. Astak irtenak, nire kamara, mesere. Baina. Tira. Nik modelo profesionalak behar ditut. Ez bandolero arruntak. Argazkia nahi dugu! Argazkia nahi dugu! Argazkia nahi dugu! Argazkia nahi dugu! Argazkia! Baina, astak irtenak, nire kamara. nahi dugu! Argazkia! Argazkia! Tira, argazki profesionala aterako dizuet, doda. Eta debalde gainera, tira. Argazkia nahi dugu! Argazkia nahi dugu! Argazkia nahi dugu! Argazkia Kamara, nahi dugu! Tira, jartzaitezte hileran. Argazkia nahi dugu! Stop! Jartzaitezte hileran, baina ez dakit ordenean, orden alfabetikoan. Ederki. Orden alfabetikoan. Ni al izango nauz. Txibiton fa. Ebiton be, tamatisa to. Tira ba, lehenengo modeloa. Mirri toreroa. Ea, Patata, pitito, potota, barkatu, lapsus, engaina izan da. sentitzen dian mirri, baina txikiegiaiz, ez eiz enkuadrera iristen. Jupi! Argazkia nahi dugu! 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 Fa! Be! To, Bigarren modeloa. txiribiton bomberoa. Ea, jarri txibidon. Ez da gabitzen. Ea. Geldi hor. Ea, txibidon. Ea. Esebi! Txiribiton! Ez zinezkoa duk txiribiton. Enkuadrean nire tripatzarra bakarrik abitzen du guztu gainera. Argazkia nahi dugu!
Argazkia nahi dugu! Argazkia nahi dugu! Ni alfa eta zu beto. Alfa, beto. Hirugarren modeloa, Pepillo Emperadorea! Pepillo. Aizak Pepillo txerritxoa, gaur ez dutxatu ez da? Zertarako, pasaden hilabetean dutxatu nintzen? Nik hilean behin dutxa hartzen duen modelo batekin ez daukat lan egiterik txerritxoa lehena. Ia bat abadu! Argazkia nahi dugu! Argazkia nahi dugu! Argazkia nahi dugu! Matisa, margatu, baina zeure argazkia zeuk bakarrik nahi duzu, beste inorkez. Arrazoia mirri, okerreko lelo aukeratu dut. Argazkia nahi dut! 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 Ea ba. Oso, ondo. Itxoin, bere ala natorre? Markatu! No, joan da. Baina... Azken modeloa, Matisa! Ze gustora egin dudan pixa! Nazkantea, gamberroak! Zoazte zuen erromeria egitera, alde! Esango dizuet, nahiago dut bakarrik egon ez basurde zinguratua egotea baino. Kaixo, pitxin! Aixo, txano gorritxo, zer berri? Gozea daukat. Adios, ikusten da krisiak jota gaudela, hemen dana gozetuak dabiltza. Txiribitonekin hitz egin nahi dut. Txiribitonekin, ez da harritzekoa. Arek jateaz asko daki. Nik deituko diot. Txiribiton! Txiribiton! Txiribiton? Txiribiton? Tira, nik argazki bat atera nahi dut. Argazki xume bat, argazki simple bat, besterik ez? Deno batera, nahi dugu! Deno batera, nahi dugu! Deno batera, nahi dugu! Deno batera, nahi dugu! Deno batera, nahi dugu!
denok batera, nahi dugu. Ondo da, egingo dizuet, talde argazki bat egingo dizuet. Begira, ondo da. Ea. Begiratu txoritxoari. Begiratu txoritxoari. Begiratu txoritxoari. Kontxo, txoritxoa hemen dago, hemen. Ondo da. Jartzaitezte apurtxo bat ezkerrerago. Tira, ondo da, gelditu hor eskubian. Ea, etorri apurtxo bat aurrerago. Tira, gelditu ba horratzean, Ea, esan zazue, patata. Tomate. Patata. Chorizo. Patata. Lechuga. Ondo da, zorioneko argazki hori aterako dizuet, eta hor konpon Mari Anton. Pose. Bat, bi, eta hiru. Txirri, mesedez, ire asmazio guztietan berdin, txirri flash, beti kaketan plast. Hau, lotxagarria izan da mirri, hau, ekatombea, enaiz gehiago etorriko Barakaldora, enaiz gehiago itzuliko, lotxatuta bainago, enaiz gehiago itzuliko, inoiz ere ez, aio, agur. Entzuna duzue, ez dela berriro itzuliko, sorionak Barakaldo eta Barakaldo tarrak. Esa suertea. Felipe, trulalai, alza Felipe, trulalai, alza Felipe, trulalai, alza Felipe, trulalai. Nere aita kamari, gona gorrilla ekarri, nere aita kamari, gona gorrilla ekarri, berriz ere maiteko dio nere amakaitari, nere aita kamari, gona gorrilla ekarri. Baserritarra geragu, ezin gentzake ukatu. Baserritarra geragu, ezin gentzake ukatu. Baina kaletarrak bezinongi, soinua jotzen dugu. Alza Felipe,